hemen aipatu ditudan gauza guztiak zehazten joan behar gera, 2024an nahi dugu jarduera batzuk egiten hasi, eta gure helburua da 2025an eraikin berrietan, baina martxan ipintzea. Eta kulturarloan Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartzak karrikak musikaz eta kolorez guzti zituen ezker eskuin larunbatean ezoiko karrika dantzan. Goiz guztian zehar, Iruñeko hiri gorputza ondare inmaterialeko kultur ondasun izendapena ospatzeko. Leire Martínez. Ohiko Iruñeko larunbatetako giroari gehitzeko bertze ospakizun bat izan zen larunbatean. Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartsak karrikak musikaz eta kolorez busti zituen larunbatean karrika dantzan, San Ferminetan eta San Saturninon bezalaxe. Goiz guztian zehar Iruñeko hiri gorputza ondare inmaterialerako kultur ondasun izendapen ospakizunetan. Urtarriaren 25ean Nafarroako gobernuak interes kulturalerako ondasun inmaterial izendatu zuen segizioa. Larunbateko ekitaldi nagusiak Nafarroako jauregiko lorategian eta udaletxeko plazan ospatu ziren. Eta kiroletan Gasteizko araskitaldea erreginaren koparen txapelketan lehiatuko da. Kutxabank araskitaldeak ostegun honetan Casademont Zaragozaren aurka jokatuko du. Creo que es un regalo jugar la Copa. Tenemos muchas ganas de ir a Zaragoza. No podemos prometer una victoria, pero sí vamos a luchar y espero que vamos a estar aquí celebrando. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Pasaiako badian, Espainiako poliziak komando autonomo antikapitalistetako 4 kide tiroz hil zituenetik, 39 urte igaro diren honetan, gertakari haietan parte hartu zuen polizietako bat identifikatzeko ahaleginean ezagutze erronda eginda gaur Gipuzkoako lurralde auzitegian. Denera, 7 agentek hartu behar zuten parte, baina 3 agertu dira goizeko saiora. Joseba Merino da sarraskitik bizirik ateratzen bakarra eta hark esan zuen segadan parte hartu zuten polizietako bat ezagutu zuela dokumental batean. Hori esan ondoren, Gipuzkoako lurralde auzitegiko epaile batek kasua berriro irekitzea erabaki zuen eta Merino deitu zuen gaurko identifikazio saioan parte hartzera. Gaur ez da inor identifikatu ahal izan, gaur bakarrik 3 polizi etorri dira, beste 2 polizi bintzat falta dire etortzeko. Entonces, como no hay identificación al 100%, se puede señalar a nadie. Estatu violentziaren kaso garbi-garbila da, estatu terrorismoaren ezaugarriak dauzkana, zema bala behar die persona bat hiltzeko, ze krudelkeri izentzan da. Eta xirrikito bat irikitan daun bitartin, aleginduko gea, gure zenideakin intzuten pasakeriare, impunitatean ez lagatzeko. Eusko Jaurlaritza nork erabakitzen du famili batzuei txostena eskubidea takatela txostena jasotzeko eta beste batzuk ez. Hauek dira biktima guztiak berdin tratatzen dituztenak.
Gai zaldatuta pentsioen erreformaren aurkako 10. protesta eguna izan dute gaur, Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. 150 manifestarik Biarritzeko aireportua blokeatu dute goizean. Gauzak horrela, pentsioen erreforma ez aplikatzeko aldarrikapenek hartu dituzte kaleak berriro. Tentsioak gora egiten duen bitartean, Macron presidentea babesa galtzen ari da, izan ere, azken inkestaren arabera 6 puntu egin du behera. Krisi soziala eta politikoa sortu du pentsio erreformak. Gainera, erreforma parlamentoaren bozketarik gabe onartzea 49.3 dekretu erabilita manifestazioak auspotu ditu. Sindikatuen, oposizioaren eta herritarren haserrea areagotu da eta kesak kaleratera dituzte. Istiluak egon dira egunotan eta berriro piztu da halaber poliziaren erantzun bortitzari buruzko polemika. Tentsioak maila altuetan jarraitzen du eta aldi berean presidentea ospea galtzen ari da. RTL irratiak argitaratutako azken inkestaren arabera 6 puntu egin du bera, eta herritarren 28%ik soilik uste du bere ekintza positiboa dela. Egoera horrela, giroa baretu nahian Emmanuel Macron presidenteak bi agindu eman dizkio Elisabeth Borne lehen ministroari. Batetik, alderdi politikoekin batzarrak egitea nahi du. Zehazki geratzen den 4 urteko legealdian bere bakardetik atera eta ekimen politikoa berreskuratzeko. Bestetik, sindikatuekin ere biltzeko esan dio, baina ez pentsio erreformari buruz hitz egiteko. Gai hori hitzitzat jotzen baitu zentsura mozioak gainditu ondoren. Gobernuak erosa ahalmenari, enpleguari eta zerbitzu publikoari buruz hitz egin nahi du sindikatuekin. Sindikatuak berriz ez daude amore emateko. Oraingoz ez dirudite presioa murrizteko prest daudenik, euren deialdia karrera ona izaten ari direla ikusita, historian erregistratutako jende gehien mobilizatzen ari baitira. Bere aldetik LAB sindikatuak 1.080 euroko gutxieneko pentsioak aldarrikatzeko gizakatea egin du gaur goizean Gasteizen. Hemen lan egin, hemen kotizatu, hemen erabaki lelopean abiatu dute mobilizazioa. Bi urrats zehatz planteatzen ditugu. Lehenengoa da, gizarte segurantza kudeatzeko eskumena eskualdatzea, EAEko estatutuak badauka aurreikusita aukera hori, eta iruditzen zaigu arauketa ere eskualdatu beharko litzatekeela, baina behintzat gizarte segurantzaren kudeaketa eskualdatuta, urratxiki bat emango genezakela gizarte segurantza propio baten eraikuntzan. Eta bigarrena da, eskatzen diogu, Euskal Pentsionisten mugimenduak aldarrikatzen duen bezala, osagarritzea pentsioak, gutxieneko pentsioak 1.080 euro bitartean, 1.260 euroen norabidea. Pentsioen erreformaren aurka batera mobilizatuko dira ELA, Galiziako CIG eta Kataluniako Intersindikal sindikatuak. Espainiako ministroen kontseiluak martxoaren 16an onartu zuen pentsioen erreforma. Astearte honetan, RZren babesa lortuta erreforma onartzeko sostengu nahikoa lortu du Espainiako gobernuak. ELAk deia egin die alderdi politikoei pentsioen erreformaren aurka egin dezaten. Hemen esaten zaiguna da, 50 urte baino gutxo dauzkagunoi, murriztuko zaigula pensioa. Luzatzen delako, 2040 urtetik aurrea, kalkularako erabiltzen dien urteak. Orain 25 dira, bere garaian 15 urte ziren, bere garaian 8 ere bai, eta orain eramango da 30 urte arte. Eta horrek jaitsiko ditu etorkizuneko pentsioak, ez?
Ipar Euskal Herrira salto protestak izpide, etxebizitza eskubidearen alde mobilizatuko dira apirilaren batean Baionan. Modu honetan, herrian bizi plataformak legean, administrazioan eta zerga sisteman eragin nahi du. Ari berari helduta 2021ko azaroan 8.000 pertsona elkartu ziren. Etxeen eta lurren merkatu bortitza, espekulazioa da bilbere gisa, entzunaraz dezagun herriaren hitza, denon eskubidea da etxebizitza. Zateros ahalmen murritza, bigarren etxeentzat eskainirik giltza, herrian bizitzea da lehen balditza, denon eskubidea da etxe bizitza. Aurtengo Frantziako turraren lehen 3 etapek Euskal Herriaren zati bat zeharkatuko dutela aprobetxatu nahi du Gure Eskuk Euskal Herria nazioartean proiektatzeko. Lasterketa uztailaren batean hasiko da Bilbon eta Gasteiz, Donostia, Zornotza eta Baiona daude bere ibilbidean. Gure Eskuk azaldu duenez, Euskal Herri osora zabalduko den ekimen bat aurreikusi dute. Egun onda eskerrik asko. 2023ko Frantziako turra Euskal Herritik abiatuko da. Lehen 3 etapak bere osotasunean gure lurraldetan hasi eta amaituko dira. Lehena uztailaren batean Bilbon hasi eta bertan amaitu. Bigarrena ordea Gasteiztik Donostiara abiatuko da. Eta 3. Zornotzatik Baionara. Euskal Herritarrok turrari ongi etorria egingo diogu. Eta turrak duen nazioarteko oihartzuna baliatuko dugu Euskal Herria nazioartean proiektatzeko. Argi esateko, Europako txoko honetan 7 lurraldez osatutako herri bat dagoela. Nortasun propioa duena. Europako hizkuntza zaharrenarekin bizi dana. Iñaki Garcés eta Aitor Herrera euskal presoak baldintzapean aske geratu dira. Etxeratek jakitera eman duenez, baldintzapeko askatasuna eskuratu du Iñaki Garcés Beitia Otxandioko presoak. 25 urte daramatza espetxean eta 2017an bete zituen zigorraren 3 laurdenak. Espainiako espetxe erakundeek 2021ko udaberrian iragarri zuten haren Euskal Herriratzea eta Zueratik Basaurira leku aldatu zuten. Eta Araban, Aimarren familiak mobilizazioa antolatu du udaltzainen inpunitatearen kontra. Martxoaren 6an, Zabalgana auzoan patinete elektrikoan zijoan 16 urteko adingabe bati Gasteizko 2 udaltzainek ustezko jipoia eman zioten, gurasoek salaketa jarri zuten eta horrelako kasu bat ahanzturan ez gelditzeko elkarretaratzea antolatu dute asteazken honetan Andramari Zuriaren plazan. Adingabearen familiak eta lagunek mobilizatzera deitu dute udaltzainen inpunitatearen kontra. Justizia nahi dugu inpunitaterik ez lelopean, zenideek asteazken honetan Gasteizen mobilizazioa antolatu dute.
Martxoaren 6an mutilak Zabalgan auzoan zebrabidea zeharkatu zuen patinetetik jeitzi gabe eta poliziak bere atzetik joan ziren. Gazteak ihes egin zuen eskutatzeko asmoarekin eta auzoko parke batean sartu zen. Zagorritzura eraman behar izan zuten eta medikuaren txostenaren arabera sudurreko hezurra apurtu zioten. Gertatutakoak polemika handia piztu du Arabako hiriburuan. Alde batetik Zabalgan auzoko hezkuntza komunitateak azalpenak eskatu ditu eta eztabaida udaleraino iritsi da. Beste alde batetik gurasoek epaitegietan salaketa jarri zuten. Bestalde, udaltzainei dagokienez lanean jarraitzen dute eta dena argitu arte, udal gobernuak ez du euren kontrako neurririk hartuko. Mobilizazioa asteazken honetan izango da arratsaldeko 7:30 Gasteizko Andre Mari Zuriaren plazan. Osakidetzaren funtzionamenduari lotutako kexak ehuneko 220 igo dira. EAEko ararteko Manuel Lezertuak 2022ko txostena aurkeztu du Eusko Legebiltzarrean. Iaz, 307 kexa aurkeztu ziren arartekoaren aurrean bulegoan tramitatutako ekinbide guztien ehuneko 12. Hori dela eta herriaren defentsa erakundeak EAEn duen bulegoko taldeak bilera egin du Gotzone Sagarduirekin. Gaiz aldatuta Platerean jateko nazioarteko egunaren arira atzokoan eskola eta institutuetan sukaldea eraikitzeko eskaria amankomuna aurkeztu zuten ikastetxe publikoek. Ikastetxeetan sukaldea eraikitzea. Hori eskatu diote 17 ikastetxe publikok Jaurlaritzako hezkuntza sailari. Bulkada bat eman bertzaio, eskaera hauei eta hezkuntza saila hasi behar da, lehen sukaldeak egiten, sukaldea egiteko aldaketa bat dagoela, hezkuntza saila ja ari da sukaldeak egiteko asmoak daukaia da, baino egia da pausuak motel doazela. Kalitatezko menuak, osasungarriak eta jasangarriak aldarrikatzen dituzte, eta hori lortzeko bidean lehenengo urratsa ikastetxeetan sukaldea izatea dela deritzote. Guk argi daukagu eskolan sukaldea izatea abantaila handia dela eta bermatzen duela eta aukera ematen duela menu osasungarriak eta jasangarriagoak egiteko. Horregatik uste dugu hezkuntza sailak bermatu behar duela ikastetxe guztietan sukalde bat izatea. Horretarako, gure Platera gure aukera izeneko kanpaina abiatu dute eta mugimendori esker urratsak eman badituzten arren, pausoak oso motel doazela ohartarazi dute. Errealitatea aldatzen ari da azken urteetan ikastetxe publikoetan. Orain dela urte gutxira arte, sukalderik gabe egiten ziren ikastetxe publikoak eta orain, lortu dugu pixkanaka aldaketak egitea. Hala, 2019-2023 azpiegituren planean jada, hildo estrategiko moduan jasotzen zen sukaldeak egitea ikastetxe publikoetan. Eta plan horretan ja 6 sukalde eraikitzeko helburua jasotzen zuen plan horrek. Hala ere, esan behar da baita ere, plan hori 2023an amaitzen da eta momentu 6 urtetiken 2 bakarrik egin direla. Bestalde, egia da baita ere, beste ikastetxe batzuk sukaldea egiteko eskaera egin diotela hezkuntza sailari eta hezkuntza saila eskari horiek aztertzen ari dela. Duela 3 aste martxan jarri zuten kanpaina eta aurreikusten dute ikastetxe gehiago atxikituko direla. Izan ere, egun 500 ikastetxe baino gehiago daude Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eta soilik eren batek du sukaldea. Horregatik hezkuntza publikoa kalitatezkoa izateko kalitatezko janaria ere exigitzen dute. Eskola publiko kalitatezkoa izateko, gero eta gehiago ezinbesteko baliabidea dela ikastetxean bertan sukaldatzea.
Gaiari buruz sakonago hitz egiteko pantailaren bestaldean Eneko Binuela daukagu gure platera gure aukera ekimeneko ordezkaria. Gabon. Kaixo, Gabon. Esan dugu dagoeneko Eneko atzo prentsaurreko bat egin zenutela ikastetxek pairatzen duten, arazo bati eman nahi izan diozuelako ikusgarritasuna. Nolakoa da egungo egoera edo argazkia? Bueno, pizkaz kontekstualizatzeko, gaur egungo ikastetxe publikoetan, eskola jantokiak erregulatzen dira 2000 urteko normatiba batekin, bai? Bertan, lortu egin zena zen, eskola guztiak edo ikastetxe guztiak beraien jantoki propio izatea, bai? Baina hori baita ekarri zuen, sukaldeak ez egotea ziurtatutak leku guztietan, eta orduan gertatu zena bazen, catering sistema baten, catering sistema bati ematea zerbitzu horren aukera guztiak, ez? Orduan, hori 23 urtetan zehar garatu eginda, sukaldeak pizkanaka joan dira desagertzen, hau da, ikastetxe eraikin berrietan ez dira sukaldeak eraiki, erreforma handietan ez dira sukaldeak egin, eta guztia bideratu egin da gaur egungo sistemara, hau da, catering sistemara. Catering sistema da, pizkata saltzeko sukaldea ez daukaten ikastetxeek, sukalde zentral batzuetan sukaldatzen dizkiete beraien menuak, goizeko 4etan edo 5etan, eta garraiatzen dira, eta mantentzen dira hor bandeja batzutan, eta zerbitzatzen dira eguerdiko 12etan, ez? Eta bestelako zerbitzua, bestelako eredua da sukaldeak izitu izatea, eta goizeko 10-10etan sukaldatzea, eta segidan zerbitzatzea. Horregaitik diogu ez dagoela kolorerik, ez? Kalitatea partetik, eta beste gauza oso, onura gehiago ekartzen duela sukaldeak izatea. Baina gaur egungo egoera da hori, sistema dela eta sukaldeak desagertuz joan direla. Esan duzu, ez da dagoeneko datu anitzak daudela mahai gainean. Momentu honetan, zenbat ikastetxek daukate sukaldea zuen datuen arabera? Bai, ofizialki 130 sukalde inguru daude, 500 ikastetxe publiko daude, eta beraien artean 130 dituzte. Aurreko infrastruktura planean 18 eskolei baietza eman zizkieten, baina bakarrik 3 sukalde eratu dute, bale? Orduan, 18tik 3 bakarrik. Eta, mugimendu honetan, beste 17 elkarrekin, gurekin, eskaera hori egin dute. Egia esan, sukaldeak izateko aukera, gure ustez unibertsala izan behar da, bai? Kasu batzutan edo kasu askotan, esan dezakegu, toki falta dago ikastetxetan, baina gu baita ere pentsatzen dugu daudela beste alternatiba batzuk sukaldeak gertuagoak izateko. Hau da, udal sukaldeak edo eskualdeko sukaldeak, eta ez horrelako catering enpresekin dependentzia pizkat kentzeko, ez? Gure ustez sukalde izatea kalitatezko zerbitzua emango luke, eta horregaitik aldarrikatzen dugu sukaldeen eraketa hori, edo berreskuraketa hori hobeto esan da. Ikastetxerik ez sukalderik gabe ekimenarekin beraz aurrera jarraituko duzue, abantaila asko dituelako, ez da sukaldea in situ izatea, zeintzuk azpimarratuko zenituzke? Bata da kalitatea, lehen aipatu dut, ez? Ez da berdina arroza bat sukaldatzea goizeko 4etan eta zerbitzatzea, ez dakit, 6-8 ordu ostean, edo segidan sukaldatu eta segidan bazkaldu, ez hori, kalitatean asko hobetuko zuen, ez? Uste dugu baitare lanabez pedagogikoa dela, ez? Gaur egun gure txikiek, bazkaltzen dutenea, deitzen diogu menu anonimoak, eta oso anonimoa da janaria. Jatzen diete platerran, bereiek jaten dute, eta ez dakite zer dagoen horren atzean. Ez dakite zer den elikagaien atzean, zer dagoen, ze historia dagoen, ze pertsona dauden, zer nolako prozesua dagoen. Eta uste dugu sukaldeak lanabez pedagogikoa bihurtu daitezkela, zer eta horren
ikastetxean edo eskolan sartzerakoan usainak, koloreak eta, harreman hori sukalderiekin gure ustez lanabez oso interesgarri izan daitekela. Eta baita ere iraunkorragoa delako, bai. Azkenean menuak garraiatutak egunero zerbitzatzen dira eta tonelada asko botatzen dira zaborrara. Eta zauketa oso handia da menu transportatuetan eta datuak diote asko gutxitzen dela zauketa sukaldin zitu dauzkaten ikastetxetan. Egoeraren berri eman duzue jada, zeintzuk izango liratezke emango dituzuen hurrengo pausoak orduan egoera horrela? Hurrengo pausoak izango da baita ere animatzea baita ere beste ikastetxeei prozesu honetan edo kanpaina honetan sartzea, beraien sukaldeak eskatu eta gurekin harremanetan jarraitu. Azkenean, gure helburua eta gure platera gure aukeraren helburua da eskola jangelak osasungarriagoak, iraunkorragoak, gertuagoak eta hezitzaileagoak bihurtzea izango da. Eta gure ustez, pausuak emateko ezinbestekoa da sukalde izatea. Eta bertako produktuak iraunkorrak, gertuzkoak, sasoikoak, freskoak izateko, sukaldea izitu izatea aukera asko emango ditu eta hori da gure helburua, ez? Orduan hurrengo pausoak hortik joango dira. Jaurlaritzak ikusi beharko du hor eskola komitatean eskaera eta inkietude asko dagoela sukaldeak izateko eta orduan nire ustez erantzunak ematen hasi beharko du. Eneko gertutik jarraituko ditugu orduan ematen dituzuen hurrengo pauso horiek. Mila esker gurekin egoteagatik. Bai, zuei eskerrik asko. Eta hezkuntzaren arloarekin jarraiki, Areta ikastolako 2 urteko gela ez dute itxiko. Ander Añibarro Klaudioko alkateak iragarri duenez, hezkuntza sailburuarekin hitz egin du eta adierazi dio gelak bere horretan jarraituko duela. Hainbat familia eta ume bertaratu ziren astelen honetan Laudioko udaletxeko udalbatzara Areta ikastolako 2 urteko gela ez ixteko exigitzeko. Eskola komunitateak alderdien babesa jaso zuen. Gauean berriz Ander Añibarrok udalerriko alkateak sare sozialetan iragarri zuenez, hezkuntza sailburuarekin hitz egin ondoren adierazi zion gela ez zela itxiko. Lortu dugu. Aretako 2 urteko gela mantenduko da. Oraintxe bertan egon naiz sailburuarekin hitz egiten eta berak horrela adierazi dit. Asteburu honetan 100 pertsona bildu ziren Areta ikastolako 2 urteko gelaren itxieraren aurka. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak iragarri zuenez, gelak soilik 2 ume biltzen zituenez itxi behar zen. Ikastolako guraso elkartea horren aurka azaldu zen. Aiaraldea komunikabideak argitaratu duenez, familia batekin harremanetan jarri da eta albiste lasaigarria dela adierazi dio. Hala ere, udal gobernu taldearekin izango duten bileran bermeak eskatuko dituzte. Bestalde, Euskal Herrian euskaraz mugimenduak elkarretaratzeak egingo ditu Nafarroan euskararen normalizaziorako bidea egin nahian. Bada garaia euskara ofiziala eta kitxo izango da leloa eta mobilizazio nagusia maiatzaren 13an egingo dute Iruñean. Joan den abenduan 36 urte bete ziren Baskoentziaren legea edo euskararen Nafarroako legea onartu zela eta lege hark Nafarroa garaiko lurraldea 3 zatitan bereizten du. Emo euskaldunean, ez euskaldunean eta mistoan. Beraz, mobilizazio hauen helburua da aldarrikatzea euskara ofiziala izatea Nafarroa garai osoan. Esan bezala, Nafarroa 3 zatitu du eta bertako nafartarren hizkuntza eskubideak urratu ditu. Ez dira errespetatzen beraiek euskaraz hitz egiteko dituzten eskubideak. Gaurkoan Intza Gurrutxaga Euskal Herrian euskarazeko kidea elkarrizketatu dugu Hamaika Telebistan. Gurrutxagak salatu du euskararen zonifikazioaren legeak 3 zatitu duela Nafarroa eta Nafarren hizkuntza eskubideak urratu dituela. Horren aurrean beharrezkotzat jo du kalera irten eta horrelako aldarrikapenak egitea. Bai, ikusi da ezagutzaren igoera bat egon dela, beraz hori datu pozgarria da.
ezagutza ezinbestekoa baita, euskarak aurrera egin dezan, ezagutza handitzea. Baina era berean, datuek erakutsi dute, erabileran ez dela behintzat ezagutza adinako igoerarik izan. Beraz, hor, badago tarte bat non hobetua eta non eragin. Gainera, datu kezkagarria da baita ere, ia euneko 9 puntu jaitsi dela euskararen erabilera eremu euskaldunenetan. Eta hain justu orain dela egun batzuk, UEMak, eunen udalerritik gora osatzen dute UEMak, eta horrein dako ekitaldian ere, behin da berriz errepikatzen zen, arnasgunek duten garrantzia euskararen biziraupenean. Beraz, datu hori esaterako kezkagarria da. Beste datu kezkagarria da, hitz egiteko gai diren euneko 54ak erreztasun handiagoa dutela erderaz hitz egiteko, euskaraz hitz egiteko baino. Beraz, hor ere, badago zer eraginaz. 1991an euneko 38 ziren. Beraz, jetxi egin da zentzu horretan. Beraz, datuen irakurketa ikuspuntu askotatik eta leku askotatik helduta egin daiteke, baina argi dagoena da ezin garela lo geratu eta agian alde batetik begiratuta datu pozgarriak izan arren beste puntu askotan gabezi asko dituela eta nondik aurreratua badugula oraindik. Urriaren 8 eta 9 euskaltzale independentisten topaketak egingo dituzte Bilabonan, hausnartzeko eta euskaltzaleak elkartzeko. Egingo ditugu urriaren 7 eta 8 Bilabonan, eta helburua da hausnartzea eta euskaltzale, Euskal Herrian zehar sakabanatuta gauden euskaltzaleok elkartzea eta elkarrekin hausnartzeko aukera bat izatea. Orain gabiltza egitaragua eta sortze prozesu horretan ere lantalde bat dabil, eta aurreratu dezakeguna da denetarik izango dela, bai hitzaldiak, solasaldiak, tailerrak, bai euskaldun bezala alduntzeko, kontzientzia pizteko, eta gero baita ere aisialdi eskaintza bat izango dela. Uste baitugu alde baterik bai hausnarketarako eta ideiak elkarbanatzeko espazioak sortzea garrantzitsua dela, baina eskaintza kultural hori eta aisialdirako kultura hori eskaintzea ere aberasgarria dela, eta bien artean bateragarria eta indar gehiago izango duela. Bestalde, Oiartzuarrek elkarrekin amestu, gozatu eta lan egiteko espazio berria dute Landetxe. Oiartzunek zituen behar estrategikoak aztertu eta 4 lehentasun identifikatu zituzten. 4 lehentasun horiek izan dira Landetxe sortzeko oinarria. Oiartzunek etxe berria altxatu du. Oiartzuarrek elkarrekin amestu, gozatu eta lan egiteko espazio berria. Landetxe. 7 urteko proiektuaren ostean heldu da ateak herritarrei irekitzeko ordua. Oiartzunek zituen behar estrategikoak aztertu eta 4 lehentasun identifikatu zituzten. Kulturaretoaren beharra zahartze aktiboa sustatzeko jubilatuentzako egoitza berria, euskara indartu eta eragile guztiak elkartuko dituen espazioa eta gizarte zerbitzuak eta zaintza erdigunan jartzeko azpiegitura egokiak. 4 lehentasun horiek izan dira Landetxe sortzeko oinarria, eraikinaren 4 zutabeak, ongizatea, kultura, euskara eta adinekoak. 4 zutabe, 4 ardatz, 4 oinarri. Landetxen batuko dira aurrerantzean euskalgintza, herriko jubilatuak, kulturgileak eta kulturzaleak. Horrela Landetxeri esker libre geratu da Ferminen etxea, eta bertan kokatuko dute udaleko ongizate saia, herriko plazan, erdigunean. Obra eta eraikina bera baino garrantzitsuagoa izan da udalarentzat proiektu osoa herritarrekin elkarlanean definitzea. Horretarako arlo-zarlo martxan jarritako parte hartze prozesuak emankorrak eta aberatsak izan direla adierazi du udalak. Aurrerantzean ere elkarrekin lanean jarraitzeko deia egin diete herritarrei. Herritarrak direlako Oiartzun mugitzen duen indarra. Oiartzuneko orain aterpe berria du. Indarrak batu, elkarlanen proiektu berriak sortu eta herri hobe bat egiteko tresna berria.
Basque Culinary Centerrek ardoaren prestakuntza eta ikerketarako zentroa irekiko du Araban. Eusko Jaurlaritzak eta Aldundiak lagundutako proiektuaren egoitza nagusia Gasteizen izango da. Eta beste bat Arabako Errioxan kokatuko da, ikasgelak, laborategiak eta ekitaldietarako guneak bilduko dituzten egoitzak izango dira. Nazioarte mailan erreferentziazko eta eszelentziazko zentro berri bat sortzen dugu momentu honetan. Oraindik lan asko daukagu egiteko. 2023an hemen aipatu ditudan gauza guztiak zehazten joan behar gera. 2024an nahi dugu jarduera batzuk egiten hasi eta gure helburua da 2025an eraikin berrietan, baina martxan ipintzea. Kultura arlora egingo dugu salto, izan ere Iruñeko hiri gorputzak ondarin materialeko kultur ondasun izendapena jaso du eta hori ospatzeko festa handia egin zen asteburuan Iruñean. Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartsak karrikak musikaz eta kolorez busti zituen ezker eskuin larun batean ezoiko karrika dantzan. Goiz guztian zehar festa koloretsuak hartu zuen Iruñeko hiria. Hiri gorputza ondare inmaterialeko kultur ondasun izendapena ospatzeko. Urtarriaren 28an Nafarroako gobernuak interes kulturaleko ondasun inmaterial izendatu zuen segizio horren ospakizun eta ikusgarritasun publikoko ekitaldi batean. Un paso más en la preservación de un patrimonio que seguirá perviviendo con el paso de los años si las instituciones y la sociedad seguimos aunando esfuerzos para su conservación y vitalidad y para que siga siendo una herencia que dejamos a las siguientes generaciones, que parte de un sentimiento y de una manera de vivir en común lo que nos une. Ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian eta Udaletxeko plazan ospatu ziren. Ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian eta Udaletxeko plazan ospatu ziren. Eguraldia lagun, erraldoi, kiliki, musikari eta duguna dantza taldeko dantzariak, iruindarrak karrikara aterarazi zituzten eta milaka izan ziren, egun berezi honekin gozatu zuten iruindar zein bisitariak. Hernan iragingo dugu saltorain, izan ere udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakumeak eta transpertsonak aitortzeko sedearekin. Ibilbidearen parte izendatu dituzten herriko 10 puntuetara bisita gidatua egin dute herritarren parte hartzearekin. Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta transpertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte horiei izena emateko. Hemen ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi dani sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin eta aldiz emakume errealik etzegola. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta olakoa genitula, baina ez genula emakume referenterik. Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezkoa aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ezakin zein bizi da hemen, bestea, orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Eta esaten zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira. Orduan hortik tirak hasi ginen eta bagenun Andrekale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da oroimenean Andrekale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zala. Eta batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitzaigun topatzen, baina azkenean topatu genuen eta artxibotan ofizialki Andrekale izan zen urte batzutan. 2014an
lortu genuen izen aldaketa ofiziala, eta 2015ko otsailean inauguratu genuen. Plakak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baino behar ditugu emakume errealak ere referenteak, eta geroztik sigea ikerketak egiten eta lanak egiten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baino baita ere, adibidez, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapena handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara. 1999tik 2015 Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera, emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare bai, emakumeak erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa da zitzeite zutelako eta libre zialako ere muhortan, ez? Elkargune bat zan, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Azaroako 25 plazere bai dakagu, indarkeria matxistaren kontrako eremu bezala, hemen bi hildako ditugu, indarkeria matxistak hildako 2, eta Nahikoa da indarkeria matxistarekin. Transpertsonek Hernaniri egindako ekarpena ere aitortu nahi izan dute. Hemen ere uki genuen kasu bat, Aimar Elosegi Moiorena, bere buruaz beste egin zuen transexuala, eta iruditzen egun emakumez gain ere bestelako gorputzei ere eman barzaiela lekua, erakutsi zigulako zerzan transexualidadea, oin dela 10 urte ez genekilako zerzan hori, eta izan zalako herri bat ikasten jundana, ez? Zentzu hortan, eta horri ere bai, bere leku eman nahi izan diogu, eta memoria ariketa bat esate genuen inbehar degula, herri bezala, pertsona askez osatutako herri bat nahi degulako, ez? Moiok bidea transpertsona askori irikizigun, neri irikizidan. Herri hondan memoria bat utzi du, eta horrek bidea asko erreztu digu. Eta transkolektiboa ikustaraztea, eta herri gisa memoria eriketa egitea da kale honen asmoa. Orduan, 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemen eta lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako erreferentziak ere ukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituztu da egitera. Emakume erreferenteak importanteak dialako, eta ikusten badute bere garaian emakumeen askatasunaren borrokan lan aintzutenak, edo ez egokien leku batetik ateazianak, edo behar ditugulako erreferente emakumeak ere, hurrengo belaunaldi transmititzeko. Abian da Gutun Zuria letren nazioarteko jaialdia eta aprilaren 1 arte luzatuko da. Jaialdiaren 15. edizionetan hitzaldi musikatuak, eztabaidak, elkarrizketak idazleekin, tailer artistikoak, topaketak eskola publikoarekin eta argitaletxeen aurkezpenak uztartuko dituzte. Gutun Zuria abian da letren nazioarteko jaialdia. Gutun Zuria Bilbo letren nazioarteko jaialdiaren edizio berria hasiko da, 15. eta apirilaren 1 arte idatzi, editatu, irakurri izenburupean elkarrekin hausnartzera gonbidatzen gaituena. Martxoaren 28 eta apirilaren 1 bitartean ospatuko da eta antolaketa luze baten ondoren postasunez hasiera eman diote antolatzaileek. Gaur egun berezia da, oso pozik gaude Gutun Zuria 2023 astearekin batera. Prestakuntza prozesu guztiaren ondoren, jaialdi baten lehen egunak ilusioz beteta egoten dira. Gutun Zuriaren 15. edizioak hitzaldi musikatuak, eztabaidak, elkarrizketak idazlekin, tailer artistikoak, topaketak eskola publikoarekin
eta argitaletzen aurkezpenak biltzen ditu. Azkenean jasotzen ditu, gaur egun mundu goraikide hontan idazleak literaturarekin lotuta, baina ez bakarrik literatura, baizik eta zabalago letrekin zerikusia duten idazle, artista, musikari, eta alik eta zabalenean, bai nazioartekoak, bai Euskal Herrikoak, biltzen ditu eta jarduera zabala eskaintzen du, nagusiki elkarrizketak izaten dira, hemen alondegian auditorioan egiten direnak, baina hortik kanpo ere bestelako jarduera asko egiten dira lotuta gai hauekin. Idatzi editatu irakurri lelopean, ospatuko da aurtengo Gutun Zuria jaialdia. Urte hauetan guztietan izena lortzen hasi da jaialdia, eta guk adibidez nabaritzen dugu asesoren taldean eta kontaktatzen dugunean nazioarteko idazleekin eta gehienetan askok ezagutzen dute, erreferentzia onak dituzte, bereien beste lagun batzuk edo etorri izan direlako beste urte batzuetan, edo ikusi izan dutelako programazioetan, eta beraz horrek erraztu ere egiten du etorkizunari begira jendea Bilbora etor dadin, ez? Orduan, egia esan, geroz eta referentzia handiagoa duen jaialdia da, bai estatu mailan eta estatu mailatik kanpo ere nazioartean, eta nik uste indar honen bidez ere aukera polita dela bai Bilbo ezagutzera emateko kanpoan eta alderantziz ez kanpoan egiten diren gauzak Bilbora ekartzeko. Jaialdia gainera funtsezkoa da euskal sorkuntza eta sortzaileen nazioartekotzean. Urteak dira Azkuna Zentroarekin elkarlanean ari garela, euskal sorkuntza eta euskal sortzaileen nazioartekotzean, eta bigarren urtea dugu Gutun Zurian ere elkarrekin lanean ari garela. Eta bikaina da, egia esan bikaina da Azkuna Zentroarekin lankidetza hau, eta bikaina da baita ere Gutun Zurian egon alizatea, guretzako mundu mailako erreferentziazkoak diren literatura jaialdi eta kultur zentroekin harremantzen gaituzuelako, edo zuen bitartez harremantzen garelako hain erreferentziazkoak eta hain importanteak diren nazioarteko eskenatoki horiekin. Idatzi, editatu eta irakurri. Kontzeptu horiek uztartuz egitera oparoa antolatu dute. Horren barruan izango dira alde batetik elkarrizketak, idazleekin, musikariekin, esate baterako euskal literaturari dagokionez, larun batean Eide Rodríguez eta Katixia Igerri izango ditugu gurekin elkarrekin hizketan, gaur Angel Ertxundi eta Danko Batxik egongo dira hizketan, eta gero bestelako batzuk ere izango dira, nazioartekoak eta hemengoak esan bezala. Hortik kanpo ere badia beste jarduera batzuk, beste publiko batzui, gazteagoi goizetan, eskoletara bideratutako jarduerak ere badaude, tailerrak ere egongo dira. Orduan, nolabait programa zabala da, eta nik gonbidatzen dut interesatu dagoenari webgunean eta programazioetan eta begiratzeko, ze hor ikusiko duzue, oso programa zabala izango duzuela. Gutun Zurian hitzak libruetako orrialde muga gainditzen du, eta beste disiplina artistiko guztiekin hitz egiten du. Helburua da alik eta publiko zabalenari zabaltzea, ez? Askotan letren mundu hau ikusi izan dugu oso modu publiko oso jakin batzentzako ematen du izan daitekeela, oso publiko jasorarentzat printzipioz, baina jaialdia saiatzen da hortik harago joaten, ez? Eta orrun esate baterako goizetan esfortzu berezi egiten da gazteekin literatura eta letrak gaur egun islatzen diren bestelako formatuekin ere lantzen, audiovisualekin ikusentzunezkoekin zerikusia dutenak esate baterako. Orrun alik eta modu zabalenean prestatzen dugu programazioa, publikoa ere alik eta zabalena izan dadin. Askotan erlazionatzen dugu literatura oso gauza astunekin eta baina nik uste jaialdi honek erakusten duela hortik harago ere letrak bestelako modu batean hartu daitezkela. Literatura garaikidearen erreferenteak eta egungo narratibaren ahots berriak biltzen dira hitzaren inguruko topagunean, fikzioaren, poesiaren, saiakeraren eta nobelaren bidez. Atzo antzerkiaren eguna ospatu zen eta horren arira Maialen Marinekin egin genuen hitzordua. Maialen Gaiarreko komunikazio arduraduna da eta egun horren ospakizunaren bueltan Gaiarre antzokiak eskainiko duen programazioa kontatu digu. Martxoaren 27an antzerkiaren eguna ospatzen da eta Gaiarre antzokian pasaden astean hasi ziren ospakizunekin. Hortziralean Jerma Antzezlana plazaratu zuten. Maria Goirizelaiak egin duen Lorcaren egokitzapen garaikidea.
Protagonista Max sarietarako hautagaia den Ane Pikaza, eta amatasunaren inguruko tabuak apurtzen saiatuko dena. Igandean, todas las canciones de amor antzezana izan zen. Eduard Fernandezen esku. Eduard filmografia luzea duen aktorea da. Bai antzerkian, bai telebistan. Baina hause da bere lehendabiziko antzerki bakarrizketa. Amari egindako omenaldia. Ama guztiei egindako omenaldia. Azken egunetan dagoen emakume bat ezur mamitzen duena. Bidaia emozionala eta humorez josia. Egun potoloa astelenean izanen da, Elgaiarra improvisa antzezlanarekin, gainera konpainia naparra da, iruindarra, eta izenak berak dioen bezala, improvisazioa da konpainia honen espezialitatea edo korea. Hortaz, egingo duten gonbitea oso interesgarria da, nik uste jendeak oso ondo pasatuko duela, improvisazioa izanen dute, publikoarekin interakzioa, publikoaren parte bati ere gonbidatuko diote agertokira igotzeko, publikoak ere erabaki ahal izango du zer den gertatuko den estenatoki horren gainean. Hortaz, oso manaldi interesgarria izanen da. Eskaintza zabala egiten du Gaiarre antzokiak 1851 urtetik, eta antzokira bisita egiten duen publikoa ere oso anitza izan da beti. Ikuskizun bakoitzak badauka bere pertsonalitatea, eta orduan horrek ekartzen du publiko zehatz bat. Oso interesgarria da hemen besaulkien patioan atzean ipintzea, eta ikuskizun bakoitzarekin ikustea zer nolako publikoa dakarren. Kasu batzuetan, ikusten duzu nola batez besteko adina jeitsi egiten den, ez? Oso normala izaten da, zehazki, umorean, bakarrizketa batzuekin eta hori igartzen da. Umorea oso generazionala delako, ez da? Belaunaldi bakoitza badauka horrelako umore bat. Beste kasu batzuetan, badaude antzezlan batzuk oso intergenerazionalak direnak. Baino bai, noski aldatu egiten da, aldatu ze dijoa eta oso anitza da. Sami Ayub aktore egipziarrak antzerkiaren nazioarteko eguneko mezuan erranduenez, antzerkia da, jatorrizko esentzian, gizakiaren ekintza hutsean oinarritzen dena. Hau da, bizitzan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, gauren murru bat abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daude eskuragarri. Bihar arte. Gaur esneki ekologikoetaz arituko gara, bereziki Nafarroako iparraldean ekoizten diren esneki ekologikoetaz. Esne sektoreak krisi latza bizi du aspaldiko partez, eta horri irtenbide emateko proiektu interesgarriak sortu dira, adibidez Baztanen Anizen jauregia esnekiak bezalako proiektua. Gaur bertaratuko gara eta erreportaje polit batean aurkeztuko dizkizuegu. Gainera solasaldi bat, interesgarria den solasaldi bat edukiko dugu eta bukatzeko errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Zirni zinitin, mitili? Niski. Bi mitili di. Mitili? Osoa Infinity daukazunean antzeman egiten da. Zatoz Euskaltelera eta eskuratu zuntzamaz Wi-Fi 6rekin telebista eta gigakopuru mugagabe duten 2 muikor linea 59 euroren truke. Azken prezioa. Kontratatu 17 berrogeian dendetan edo euskaltel.eusen.
Datorren apirilaren 2an animatu Larrabetzuko 20. txakolin egunera. Azokan, ohiko legez, 8 txakolin ekoizlek parte hartuko dute. Horrez gain, beste 10 postu egongo dira. Artisaua, gazta, saltzaileak, talogileak, jana eta dana ez dira faltako. Gogoratu, apirilaren 2an, zatoz Larrabetzuko txakolin egunera. Eta gaur, beste egun batez, Frantziako Errepublikan erretreta erreformaren aurkako mobilizazio eguna, naiz eta sektore askotan etenik gabe diharduten kalean protestan. Gaur esate baterako, Ipar Euskal Herriko irudi nagusia, aireportuan bertan, Biarritzeko aireportua okupatu baitute sindikatu eta grebalariek.
retraite.